Lehen da bizti eskerrik asko tortzeagatik gaurko saiora. Eskerrak ematea nire partetik, eta oraingoan saio berezi bat daukagu. Lazkaoko Imanolen laburmetaia izango dugu, Aitorrek aurkeztuko dio berari. Baina hortaz aparte ere, bai Gorka Kulturzast kulturrekimenaren aldetik eta Atres Bandas podcastaren aldetik zein Aitor bera partaide den eta Iñaki Beruet ere hemendik dagoela ere parte dan, horren kolaboraziopean da saio hau. Eta, hitza emango diet saioari hasteko eta mi esker etortzeagatik. Kaixo, euskara azterrera zingoet, bakitela batzuk hemen kanpotik etorriela. Nik Imanola aurkeztuko pixka, orain dela esango nuke 14 urte ezagutu ginela, eta esan ziten bere laugarren kortoa aurkeztu hartzola Zinebin, eta hori, 27 urteko zuzendari lazkaotarra da. Gaur bere laugarren kortoa aurkeztuko digu, Bidean izenekoa, orain dela 2 aste Zinebin ere aurkeztu zola Bilbon, eta baita ere, hainbat bideoklipetan egonda zuzendari bezala, Willis Drummond, esan ezin, bihar, baita ere, urkin honik aktore moduan egiteko bere bideoklip batean, eta hori izango da. Korto hau grabatzea, zailtasun asko izan zeritun. Para grabar el corto tuviste muchos problemas? Egia esan bai, da korto bat epokakoa, 1900 urten gertatzen dana, eta egia esan eduki genituen arazo desente jantziekin eta lokalizazioekin eta bar, baina ikusiko ez duzuen jantzi guztiak eskuz sortu ditugu, gure kabuz, nik ez, baina jantzitekoak sortu dituzte, eta lokalizazioa bilatzeko baita desente kosta ditzaegun, eta gero aparte basoan gertatzen da, orduan basoan grabatzea inoiz ez da asko komeni izaten. Ez, gainerera eguraldia tokatu zitzaizun pixkat, ez? Tocó un poco tiempo, un poco al revésado, ¿no? Sí, tuvimos 3 días de grabación y el tercer día que tuvimos que grabar en exteriores nos llovió muchísimo y tuvimos que replantearnos mucho el guión y la cosa es que la mayoría del corto ya teníamos grabado, teníamos el final ya grabado y lo único que faltaba era grabar la secuencia que estaba antes del final y de repente nos empezó a llover, cosa que durante todo el corto ocurría poco. Entonces tuvimos que replantearnos si volver a grabar todo el final o mantenerlo, pero bueno, al final luego salió todo bien. Gertatzen dena, Edurnek Arabakoa izan da ez dauka euskalki propioa, dauka euskara batua. Orduan, erabaki nuen astebete lehenago, nire lazkautar euskalkie sartzea, eta baita Ataunik ertaldeakin hitzein nun beraiek komendatu ziatelako, beraiek emantziatelako garaioetan euskalkia nola erabiliko litzeken eta segitz erabiliko zien. Eta astebete lehenago bialdu nion nire audio bat, nik nola esango nuken, eta irutzait, bastante ondo egiten dola. Eta, beak santziten, nik ez dauket euskalkik. Orduan, zuk erabakiz euskalkiin, eta nik hori ikasiko dut. Orduan, derrepente izan zen, horritxuri bat jartzea bezala, eta hortik sortzeko aukera bat ematea bezala. Orduan, ezakit, interesante iruditzaiten, hori, pertsonaiai behai beste zeinu bat o beste detaile bat jartzea, eta aldi beren baita, beak reto bezala hartu zon hori hartzea. Eta ezakit, zuek Goierrikok izan da ezakit nola ikusi dezuten bere euskalkiek. Nik ondo ikuste dut, baina baita igual besten bila gauzatan nolako pentsatzen.